Bigarren Mundu Gerra leherrarazi zuena, hein handi batean, fasismoaren izaera oldarkor eta espantsionista izan zen. 1939ko irailean tropa naziek Polonia inbaditu zutenetik, etenik gabeko edapen territoriala izan zuten. Mila 1941 urtearen amaierarako, naziek Europa kontinental osoa zuten kontrolpean. Gerrak norabide berria hartuko zuen ordea. Hemeretzigarren mendetik potentzia tradizionalek lurraldeak konkistatu eta koloniak ezarri zituzten Asia-Pasifikoko eremuan. Amerikako Estatu Batuek ere, beren aldetik, edapen handia izan zuten Ozeano Barean barren, base militarrak ezarriz bertako uhartedi askotan. Japonia berandu heldu zen banaketa kolonialera. Hala ere, 20. mende hasieran eta Hirohito enperadoreak gidatuta, politika espantsionista jarri zuen martxan. Ordutik eta 1939 arte lurralde ugari konkistatu zituen. Taiwan, Korea, Mantxuria, 1940an Indotxina kolonia frantsesa ere inbaditu zuen. Naziekin antikomitar mituna komunismoaren kontrako aliantza sinatu zuten. 1941an beste pauso bat ematea erabaki zuten. Urte hartako abenduan, abiazio japoniarrak Hawaiko uhartedian kokaturiko Pearl Harbor base estatu batuarra bombardeatu zuen. Eraso horren ondorioz, Amerikako Estatu Batuetako Franklin Delano Roosevelt presidenteak Kongresuaren baimenarekin gerra deklaratu zion Japoniarrei. Ofentsibaren lehen hilabeteetan, Japoniarrek aurrea hartu eta lurralde ugari konkistatu zituzten. Birmania, Filipinak, Indonesia... Japoniarren aurrerapen azkarrak 1942ko udaberri arte iraun zuen. Midwayen Japoniar eta Estatu Batuar ontzidiak borrokatu ziren. Azken horien garaipenak indarrak berdindu egin zituen Ozeano Barean. Bien bitartean, Britaniarrek Afrikako tropak alemanarrak garaitu eta Afrika iparraldea guztiz berreskuratu zuten. Mila 1943ko otsailean, Sobietarrek ejertzito alemanaren edapena etetea lortu zuten Stalingraden. Hilabete luze sitio gogorra jasan eta gero. Hiria nazien kontrako erresistentziaren sinbolo bilakatu zen. Tropa alemandarren lehen porrot handia suposatu baitzuen. Garaipenaren ondoren, Armada Gorriak sekulako kontraerasoa hasi zuen, Europa ekialdean lurralde handiak berreskuratuz. Bitartean, aliatuak Sizilian lehorreratu ziren 1943ko uztailean, Europako hegoaldean fronte berria zabalduz. Bertatik Italiar penintsulara salto egin eta Benito Mussoliniren erregimen fascista erorrerazi zuten. Erretaguardia babestera behartuta, naziek Italiako iparraldea okupatu behar izan zuten. Ozeano Bareko esenatokian, Britaniar tropa kolonialek Japoniarrak garaitu zituzten India ekialdean.
Aldi berean, Amerikako Estatu Batuetako armadak Pasifikoko uhartedietan barrena aurrea hartu zuen. Guadalcanal, Iwo Jima, Okinawa. Mila bederatziehun eta berrogeita lauko ekainaren 6an, aliatuak Estatu Batuen gidaritzapean Normandian lehorreratu ziren. Europako mendebaldean fronte berria zabalduz. Urte hartako abuztuan, aliatuak Frantziako hego-ekialdean lehorreratu ziren ere. Hilabete horretan bertan, askatu zuten Paris. Mila bederatziehun eta berrogeita lauko udazkenean zehar, herrialde osoa berreskuratzea lortu zuten. Abendurako, Herberiak ere naziengandik aske zeuden. Bien bitartean, Armada Gorriak aurrera egin zuen ekialdean, eta herrialde Baltikoak, Polonia, Rumania eta Bulgaria askatu zituen. Urtarrilean, Sobietarrek Varsovia askatu eta Alemaniako mugetara iritsi ziren. Ondoren, Txekoslovakian eta Hungarian barrena egin zuten aurrera. Apirilean, Sobietarrek Berlingo erasoari ekin zioten. Hilabete amaierarako, hiri osoa kontrolpean zuten. Hitlerrek bere buruaz beste egin ondoren, Alemaniak baldintzagabeko errendizioa onartu zuen. Gerra amaitua zegoen Europan. Asia-Pasifikoko eszenatokian, Stalinek Japoniarren aurkako gerra operazioak hasteko agindua eman zuen. Gerrarekin azkar amaitu eta testuinguru berrian lehentasuna ziurtatzeko, Amerikako Estatu Batuek 2 bonba atomiko bota zituzten abuztuan, Hiroshiman eta Nagasaki. Bombardaketa horien ondorioz, 100 milaka zibilek galdu zuten bizitza. Honen ondoren, Japoniako Hirohito enperadoreak baldintzagabeko errendizioa onartu zuen irailean. Horrela amaitu zen Bigarren Mundu Gerra, gizadiaren historiako gatazkarik odoltsuena. Kalkulu batzuen arabera, gerran 60 milioi pertsona baino gehiago hil ziren. Bestetik, galera ekonomiko zein moralak neurri ezinak izan ziren. Gainera, gerraren amaierak ez zuen erabateko bakea ekarri. Amaitu bezain laster, Amerikako Estatu Batuek eta Sobietar Batasunak gerra hotza deritzon norgehiagoka luzeari ekin zioten. Beno lagunok, hau izan da dena. Espero dut zeo zertxo ikasi izan. Historiaren zein geografiaren inguruan gehiago jakin nahi baduzue, bideo gehiago dituzue kanalean. Zaindu, zoriontsuak izan eta ondo maitatu.